Kaixo, gaur adimen artifizialari buruz hitz egingo dugu. Bueno, lehengo gauza edozein galdetu dezake. Inteligentzia artifiziala zer da eta nola funtzionatzen du. Bueno, asko ezagutzen ditegu, Gemini, ChatGPT, Perplexity, You, Meta, eta askoz gehiago daude. Inteligentzia artifiziala definizioz hau izango litzake. AA baitare deitua. Giza adimenaren berezko ezaugarriak simulatzen dituzten makina edo sistema informatikoak sortzea helburu duen zientziaren adarra da. Hau da, asesore automatiko bat hola oso resumituta. Lau mota daude, lehenengoa IA aula, weak AI, automatikoki mezuak igaratzen dituen sistema bat, ez du kontzientziarik. Honek ze esan nahi du? Azkartasuna, errendimendua lortzea nahi dugula. Bigarrena, sendoa. Pentsamendua lortu nahi duena, hipotetikoa. Kasu oson bat dago, gomendatzen den nire eskutikan, Will Smith grabatutako Yo Robot. Ia honek saiatzen da gizaki pertsona baten pentsamendua aplikatzen. Gero simbolikoa dugu, logika eta arau zehatzak dituena. Ia hau lehengoaren antzekoa da, prozesu azkarrak egiteko, baino esandakoa. Arau zehatzei esleituta dagoena. Eta subsimbolikoa, datuetan oinarrituta ikasten duena, hau da, saren neuronalak ezartzen duen adibide bezala, hartzen ditu datu guztiak, eta analisia egin eta gero erantzunak konkretuagok ematen ditu. Ondoren, ia Big Datai esker osatzen da, baita ere datu mehatzaritza, mineria de datos, eta pribatasuna. Hiru hauek dira berezko garrantzi asko dutenak IAI buruz. Big Data hoi esandakoa, datuak almazenatzea eta erabiltzea kontua. Datu mehatzaritza, datu horiek eskuratzeko moduak, eta pribatasuna iak eduki behar duen lege kontuarekin zerikusia duten ezaugarri guztiak erabiltzaileen datuei buruz. Internet of Things, blockchain, cloud computing eta realitate virtuala. Lau egitea kanpo bereizienak IAI esker. Lehenengo Internet of Things internetarekin dagoen guztia konektatuta, gaur egun ia saiatzen gaude implementatzen ezaugarri guztietan. Blockchaina laguntzen digu datu horiek Big Data bezala ia betetzeko, osatzeko datu horiei buruz. Cloud computing laguntzen digu datu horiek lotzen odei virtualetan konexioak sortzeko, eta errealitate virtualak laguntzen digu interfaze bezala edo iarekin harreman estuago bat edukitzeko. Bueno, hemen dauzkagu Marty McFly, de Regreso al Futuro, eta honekin lotuko dugu pelikulan esaten zutena ¿Cómo será el futuro? Kasu honetan, gaur egun dazkagu robotak IAI buruz osatuta, daukagu IA generatiboa, irudiak, argazkiak, bideoak guzti egiten du. Baitare IAk batzuetan badakigu edo ez dakigu diferentzia pertsona bat den edo robot bat dagoen atzetikan. Baitare daude diru kontuak, gastuak,
ura, elektrizitatea, RAM, iarekin zerikusia dakan guztia. Ta zer daramakigu etorkizunak, ez dakigu. Seguruenik, ia seguruagoak, potentzia askozea handiagoarekin, ulermen puntu eta askatasun handiago bat saiatuko ematen. Baitare beldurra eman behar dugu puntu bateraino. Guain dela 2 urte egin zen froga bat, bi ia jarri ziala behaien artean hitz egiten. Eta behaien erlijio berria, jainko berriak hasi ziren sortzen, eta baita ere hizkuntza berri bat sortzen behaiek bakarrikan ulertzen zutena. Horren ondorioz hitzali ziren, eta eksperimentu egin zuten jendeak gaur egun nahiko beldurtuta dago ikusi zutenagatikan. Pentsatu hasi zirela hizkuntza desberdin baten hitz egiten, orduan ez dakigu zertaz ari ziren hitz egiten, eta gizakiak sortutako zerbait ez kontrolatzea beldur pixka bat emango zuen bere garailean, eta hortatik ez da berriz olako baimenak eman ia batei, nahiko kapatuta daude gaur egun. Eta, bueno, hau izango litzake azalpena, iarena, espero dut ulertu izan da. Eta hau izan da guztia. Eskerrik asko.